begiratu, adi, zer gertatzen da konfinamenduan gaudela? Etxean gaudela, dendak itxita daude, baina denda bat zabalik dago 24 ordutan internet. Eta horren bitartez badakitzue zeintzuk diren orain momentu honetan gehien erosten diren produktuak. Ikustagun, ikerketa bat egin ondoren, eta dagoeneko hainbat iturrietatik hartutako datuak ikusita, hor ikusten dituzuenak dira gainera gehien saltzen diren produktu eta modeloak. Lehenengoak, entzungailuak, hor ikusten dituzue. Entzungailu hauek izan dira teknologia tresnetan gehien salduak. Horretaz aparte, badaude inprimagailuak eta beste tresna batzuk. Eta ondoan ikusten duzuena badakizu zer den, soka bat. Baina salto egiteko soka, bai, Bihurron. Bai, ariketa egiteko, etxean ariketa, konfinamenduan dirudien oso importantea eta jende asko egiten duena, etxean edo etxeetan zera kirola egiteko. Maskarak ere produktu salduenetakoak edo gehien erosi direnak, eta gainera ikusten duzuen modeloa, hain zuzen ere interneten bidez, hainbat portaletan saldu, edo hainbat web orrialden bidez saldutakoa. Horre ikusten duzuena da kola barra. Eta zer dela eta kola barra? Aurrak entretenitzeko, eta aurrak ez direnak entretenitzeko ere eskulanak, badakizue. Datuen arabera, gehien saltzen dena, eskulan asko egiten ari garen eskola barra da, baina horretaz aparte, margoak, plastilina eta horrelakoak ere asko saltzen ari dira. Asko erosten ditugu, eta horregatik. Eta horrik ikusten duzuena, badakizue zer den? Kafe kapsula. Eta horri ere arrazoi bat ematen zaio, Maite, bai? Zer lehen, non hartzen zenuen zu kafea? Buruko hori da. Tabernan, baina etxean hartu behar, kafeina dosia etxean, eta dosifikatuta, antza denez, jendeari asko gustatzen zaiona. Bueno, hori da, momentu honetan, gehien saltzen diren produktuak. Baina, arazo bati helduko diogu. Edo, esan da, arazo bat ikusi da. Adituek esaten dute, bere neurrian erosketak egitea interneten bidez ondo dagoela, baina neurritik kanpo egitea hori problema izan daiteke. Erosketak konpultsiboak ematen ari direla edo egoera hori, arazo hori areagotzen ari dela, ikustagun. Arropa, osagarriak, gailu teknologikoak, guztiok erosioi ditugu noiz edo noiz. Egunotan ordea, dendetan horrelakoak eskuratzea ezinezkoa da bistan denez. Baina badaude behar hori asetzeko modua topatu dutenak ere. Izan ere, etxetik eskura ditzakegu horiek guztiak, klik bakar batean. Online erosketek erosotasun handia eskaintzen digute, baina badute alde txarra ere, adikzioa sor baitezakete. Biztanleriaren 7% erosle konpultsiboa da, eta gaixo horientzat egunotan etxean egon beharra ez da batere lagungarria. Askok, beren utxune emozionalak betetzen dituzte neurri gabeko erosketekin, eta ez dira beren buruei muga jartzeko gai. Lotxa sentimendua ere izan ohi dute gerora, eta kalte ekonomiko handiak paira ditzakete. Hortaz, zeintzuk dira erosketak zentzuz egiteko jarraibideak? Noiz dira online erosketak gure salbazioa eta noiz gure galbidea. Aditu batekin egingo dugu bat arazo honi buruz hitz egiteko 13 minutu direnean. Galder Gobilar ekintza Allubizeko kidea da. Galder, Gabon. Gabon, bai. Konfinamenduan erosketak konpultsibo gehiago, erosketak modu horretan egiteko arriskua areagotu edo handitu alda? Ba, seguruen. Azkenien imaginau, denbora asko pasatzen dugula ordenadoran aurrean, denbora asko moten dugu telebistan aurrean, eta horra azkenien denbora pasetako egite duguna hasi erosketak egiten, gauza bat, beste bat, eta konturatu barik hainbat eta hainbat gauza erosi dugu berrez ditugunak eta behar ditugunak. Zuk esan duzun gauza bat, importantea da, konturau barik, Galder. Konturau barik, orain jendea, berak ez dakien jendea, esan nahi dut, problema hori daukatela ez dakienak ere egin dezake. Hau da, ez dakit nola nabaritzen, edo nola nabari dezakegun, guk konpultsiboki erosketak egiten ari garela. Hombre, azkenean imaginau zuk frogona bat edo erratza bat erosi behar badozu, eta aldiz bost erosten bauzuz, ba hori arazo bat dau. Galtzerriak erosi behar bauzuz, eta pare bat edo bost pare hartu beharran 10 erosten bauzuz, ba ere arazo bat dau.
Dano dakigu erosketak egin behar ditula, baina nola. Nik uste dut gauza bat ez dozunean behar eta erosi egiten dozunean hor nik uste dut arazo bat dagoela. Gainera familian zaude, etxean sartuta, barruan. Ez dakit, ingurukoak nabarituko duten, ingurukoak zer egin beharko duten, zuk imaginatu, Galder, imaginatu, zeuraski nik baino askoz be, errealitate kasu gehiago ikusi dituzu. Zer egin behar du familiak? Familia lehelo eta ben kontrola ordenadoran aurrean pasaten dauen denbora, kontrolo bai pertsonaren agresibidadea, zelan dauen, eroso sentidu duten dan, erantzuten dauen edo familiatik kanpo dauen momentu horretan, deskonektau egiten dauen, zorba dozein bat eta inbat gauza kontrolatzekoak direzenak. Zatez ere horrek gauza, gainean egon barzarie, 18 urte baino gitxiago izan da, are gehiago. Kontrol hori, bai. Bai, parkatu, kontrol hori beharrezkoa da, bai familiakoen aldetik, ez da? Bai, nik uste baiet, bestela kontrol gabeko kontrol gabe ibiltea, azkenan gero epe laburren igual ez, baina epe luzean seguramente gaitz bat izango da, daizino bat izango da, eta gero arazo egongo die, horri aurre egiteko. Ja, Galder, baina ze zaila den, zaila da kasu guztietan, baina sustantzia fizikoak ez dauden kasuetan, gira, Maite ere psikologa da, Maite, Galder espezialista da, pertsona hoiei laguntza emateko elkarte batean egiten duelako lan, baina zuk ere ikusten duzu, ez da? Bai. Zer zaila den ere, mota horretako menpekotasun kasuak kontrolatzea, ez da? Bai, azkenean hor berak aipatu du, ez? Dagoenean zailtasun hori, ez? Inpultso horiei eta kontrolatzeko, azkenean batzutan bide batetik goaz, beste batzutan beste batetik, eta orain bereziki etxean itxialdi hau pasatzen ari gerala, eskuragarri duguna asko, bada, internet, ez? Agian beste toksikoagoak diren produktuak, ez ditu gain eskuragarri, ez? Orduan, orain arriskua handiagotu da, dudik gabe. Galder, Bai. horretaz aparte, orain pentsatzen ari naiz, pentsatu ez, irakurri egin dudalako. Zer gertatzen ari da, erosketaz aparte, jolasekin, jokuekin, ludopatia arazoekin, hainbat apostu etxe hor eskura daudelako, konfinamenduan gaude, 24 ordu, ordenagailua zabalik, eta zer gertatzen ari da? Hasi geran konfinamendu ez izanean gu posposito ginen, esaken duen apostu etxeak itxita, ez da partiduruk, ez da apostu derako ez ebez, baina ikusi izan dugu apostu etxeak nolako jarri izan da ben. Hor oindala aste bete edo bi aste sortu zen futbol txapelketa bat, bideojolas batekin eta behitu apostu etxeak egin zuten. Hasi horren aldeko apostuak emoten. Gauza bat onartezin izan barko zana. Jendia ibilten da hor laguntzea moteko koronavirusari aurre egiteko eta apostu etxeak aldiz, pentsetan bakarrik, jendiak zenbat eta apostu behien egiten. Ez da oso normala. Galder Gobiar, aditu bat, gainera jendeari laguntza ematen diote elkarte horretan ekintza alubi zen, beraz, eskerrik asko egiten duzuen lanagatik eta konfinamendu honetan ere utzi goiari, Galder. Bai, saiatuko gara. Eskerrik asko,